Gehiago jakiteko gurekin dauzkagu Nestor Uranga, Tolomendi, Landa Garapen Elkarteko kidea, eta Matin Jauregi, Balerdipeko Erletako errezaina. Egunon? Egunon. Beno, zuek ere nabaritu duzue udaberriaren baitan temperatura goxatzen ari direla edo, Matin, honek nola eragiten du erlezaintzan? Bai, noski azkenen garaia da epeltzen hasteko, loraldi bete-beten daude, ontsi akazi lorea pasa da, eta hoi erlauntzatan notatzea. Aldiz parez pare duzuena, listor asiatikoa dezakit, aurten nolako izaten ari da, intsektu honen presentzia? Egia esan, aurten izan da, lehenengo urtea egin dugula Tolosaldean tranpatzeo ateratu bat, urtero egin izan dena Tolosaldean izan da, biozidakin kabien akatzea edo deusestatzea, eta hau gehiago hemen izan da udazkenean. Listorraren prozesuan udaberrian hasten da letargotik atetzen da, eta orduan hasten da kabiak egiten, eta horixe. Aurten izan da lehenengo aldia egin duguna tranpatzea, eta emaitza nahiko onak izan ditugu. 6 asteko tranpatza egin dugu, eta guztira 4.800 listor atzaman ditugu, printzipioz guztiak erreginak dire, aurreko urteko datutan oinarrituta, ez? Bai, azkenen, aldundia da horren jartzen duen tranpatze kanpaina hasiera, eta tranpatzea hau 6 aste ezin da, gutxora bera, aurreko urtetan azaldu dien listor kabien arabera gutxora bera. Esplikatzeko, belarmendik, kabien deusestapen aite duen momentu dutan, kabiko gutxora 2 tranpa jartzea. Eta horren arabera kriterioi kontuan hartuta, izan da eskualden, iaia 200 tranpa inguru jarri dira, listorrak harrapatu alizateko. Listor asiatikoa ez da, Euskal Herriko espezie bat, nola aldu zen gurera? Bai, listorra Burdeos ingurutik sartu zala esatea, gutxera 2008 ingurun, eta egurrez kargautako itxasontzi baten etorri zala esatea, eta espezie inbaditzaia bat dan partetik oso azkunde azkarra dauke, eta kostatik barrena, esango nuke gaur egun, ia Nafarro erdieño bintzat iritsi dela, eta bera gore bai. Jakin nahi dugu, lister asiatikoak nola eragiten dion erleari. Irakurri dugunez, erleak beldurrez erlautzan gelditzen dira. Bai, azkenean listorra da intsektu oso kaltegarri bat, erleaz janez elikatzea, orduan erlauntzan bueltan dabiltza, aldiro erlea harrapatu eta lepoa moztedia aurrena gaina, eta gero behaien kabia emateute. Orduan, kabi horietan behintzako proteina iturri handia da, erle bakoitza, eta orduan, kalte handia itei erlauntzei. Listorrari aurre egiteko aipatu duzue, trampak jartzen ibiliak zaretela, etxetan ez dakite egin izan ditugu esperimentuak botila, azukre edo garagardo beltzarekin, pentsatzen dugu zuen trampak profesionalagoak izango direla, eskatu dizugu, trampa bera ekartzeko. Hemen badugu bat, eba gisako trampak dire, hauek duten muga bakarra dire, fisikoa da, zularen zabalera da. Hemendikan kabitzen da belutina, listorra asiatikoa, baina gara dauzka zulo txikiagoak, nun kabitzen diren bertakoak atera alizateko. Orduan, atzamaten den bakarra da bespa belutina. Hau da, eba gisako trampa, esan behar da, orain arte aldundiak onartu duela beste trampa edo zein motakoak, baina helduen urtetik aurrera, printzipioz, hauek bakarrikan onartuko dituztela. Trampa hauetan erortzen diren listor gutxi orokorrean. Baina, ziurtatzen duzu dena dela kanpokoa. Besteak egiten du, xalabardoa duezela, pasatzen du denetikan, eta erortzen dire bertako espeziak baita berez. Erle beltza ere, bai, ez da? Berez, erabiltzen den erakargarriak erakartzen ditu listorrak. Kontua da hemen badago, badauzkagula bertako listorrak baita ere, krabroa eta bar. Orduan, erortzen dire listorrak, baina krabroa hemen, normalera ondila hau esaten da ez da kabitzen, eta gero beste euli txikiak eta tximeletak eta olakoak ateratzeko aukera dute. Hori da, honek emaki du arlita harri batzuk. Arlita harriak, zuk betetzen duzu likido soneraino, eta arlita harriak ditutena da flotatu. Orduan, sartzen bada bertako euli bat edo, gelditzen da deskantxo egiten du harrian, eta gero atera daiteke. Belutinak aldiz ezin datera, ez da kabitzen. Eta zer dauka horrek listor asiatikoari erakargarri egiten dira? Zerbait gozoa bilatzen du hor edo? Esan dezu erlea ea erakartzen duen, azkenen honek sortzen da alkohol ozpin usai bat bezala, eta ozpin usai horreta erlea ez da erakarrita sentitzen, baina listorrak eta tximeletak eta aldiz bai. Orduan, guk erabili deun erakargarria aurten, erakargarri konbentzional bat izan da, aizpaklakeen erakargarria, da hola 2 ozpin desberdinetan oinarritu da, matxa eta sagarran ozpina, orduan, erlea ez da erakarrita sentitzen, orduan, erakargarri alderetikan selektibotasun hori
lortze deu, eta gero, erortzen dian intsektutan, atera dezaketela esan du Nestorrek esan bezala, ateratzea aukera batzuk, baina listorrak ez. Orduan, honen, bueno, 98ko selektibotasuna daukela esateute, eta egia guk datutan, ikusi eula, listorra hasiarra ez dela ateratzen, baina bestek ateratzeko gaitasuna duetela. Bai, hori da. Gure etxean jarri nahiko bagenuke mota horretako trampa propio bat, ez dakit zer egin beharko Hemen, nuke. eskatu behar da, aldundiarekin koordinazioa beharrezkoa da, eta eskatu behar duzu baimen bat, gero jarraipena izan behar da asterokoa. Ze, zuk ikusten baduzu, azten direla zergatikan bertako espeziak gehiago erortzen, berez egin behar duzuna da, kendu. Zer izera egiten, kalte gehiago onura baino. Eta, bai. Eta garrantzitsua izango dena da ere, akaso, pixkate koordinatzea, lurraldeko bestelako lekuekin, akaso puntu batean trampasko jarriz gero, agian beste txokora joango direlako. Hemen gertatzen dena listorrak ez du lamuga zulertzen, eta orduan Tolosaldea izan da zentzu batean aitzindaria eskualde guztiko trampatzea eginez. Egin dugu lana dena koordinazioan Tolomendikin, dela landa inguruko udalei eta eragilei zerbitzu eskaintzen dien elkarte bat, 28 udaletxe, Tolosaldeko 28 udaletxeak dire Tolomendiren kide, eta beste gauzen artean, laguntzen du diru laguntzen kudeaketan laguntzen du udaletxei, udaletxe horietan biziren herritarrei, informatika zerbitzua badu baitare, makinaria zerbitzua, eta beste gauzen artean hontan laguntzen du baitare, nola baitere udaletxe guztiak koordinatzen. Kontuan izan, Tolosaldean udaletxe asko oso txikiak direla. Eta ez dauzkatela beuden medioak olako zerbait egin alizateko. Orduan Tolomendiren eskutik eginda, lortu duguna izan da, denon artean zerbait egitea. Leno matxinek aipatu duen arabera, jartzen dire trampak junden urtean ateratako kabien araberakoak dire. Orduan, heldu haienen kabi bakarro bat atetzen bada, hor bi trampa jarri behar dire. Baina, bi trampa jartzeak ez du esertako balio. Ondoko herrian atetzen badire beste hainbat kabi. Orduan ikusten duguna, ikusi genuna zen, beharrezkoa zela eskualdeko ikuspuntua zentzu horretan, Tolomendik lagundu dugu, eta horrela lan egin behar izan dugu elkarrekin. Bai, azkenen asteroko maiztasun horretan, trampa guzti gestioa eskualde guztien banatuta, egia itziten 300 trampa inguruz, orduan, egia da, bere listorran presentzian arabera, porzentajeka banatu deula trampatzea hau esango dugu, eta horrek eman digu aukera, proiektu ondixo baten, eskualde bezala, ea zenbateako kaltea dan, ikustea. Listorra asiatikoa erlearekin alderatuko bagenu, ezakit, badituzte antzekotasunak funtzionatzeko modetan, hau da, badago erregina, erlamando, langileak. Bai, azkenen funtzionaren antzeko da, intsektu gehienetan gaina, ez da desberdintasun handik, baina hemen kasu honetan listorran bastante ziklikoa da urtea, udaberrin asteia kabi primariok edo lehen mailako kabik iten, eta orduan dia kabi txiki batzuk, teniseko pelota antzeko batzuk, eta hor sortze dituzte beste langile sorta bat, gero ja urrengo kabi handiko egiten lagunduko joana. Eta negun aldiz, lurrazpin neguratzeia, ernalduta, eta hortik ateratzea aurreneko kabioi sortuko dutenak. Orduan, urtebeteeko zikloa dauke, esango nuke listorrak, udaberritik hasi eta udazkena bitarte, eta gero ja legun lurrazpin sartzea, kabi berrien gau eta hilingo litzeke. Orduan ez da urte deixente irauteun espezie bat, erlen kasu nahi ez urte deixente iraundezake erreginak 3 urte, baino kasu hauek urtebeteko bizitza dauke listorrak. Hori, trampatzarekin egiten dela nolabaiteko prebentzioa. Listor beltzarekin zoritxarrez ez dugu ukatuko, ikasi behar dugu berekin bizitzen. Baina orain arte egin izan dena da, kabiak ateriala deus estatu. Biozidakin, eta hau izan da normalean udazkenean. Ostoak erorri ala, jendeak ikusten ditu kabilak, zebestela zoaitza artean daude eta kabilak ez dire ikusten. Udaletxak pasa izan ditu abisuak pasa izan ditu udaletxetara eta deus estatu dire kabilak. Honekin egiten duguna da, erregilan zaman, kabia ez egiteko eta gainontzeko ziklo guztia errotikan akatzeko. Hau ikusikoa da, udazkenean ea nolako eragina izan duen jartzen diren kabien arabera. Datoi behira egia da ez dela errexea interpretazio hau, azkenen lehenengo urtea da, izan leike bestelare oso listor urte ona izan eta guk atzeman izanagatikan gero datutan ez ikustea, baina horregatikan udalak eta konprometitu ikusi da, 5 urtez edo tranpatze honetan funtzionatzeko, datu horiek bildu eta pixkat datu ziurtasun hori aztertu alizateko. Lagin
osea, zintzo bat edo on bat eukitzeko. Bai, azken urtebeteko trampatzeak ez du ezer salbatzen, izan leike urte txarra dalako listorra jetxi izana, tranpatzea funtzionatu delako, kanpo faktore asko daude, eta faktore horiek denak aztertzeko, bai eskatzeu, tranpatzea eta prozesu handi bat, eta kompromiso handi bat, inguruagiko. Lotzen duzu bereziki tranpatzea prebentzio lanekin, baina aipatzen zen udazkenan eguen menditikan baldin bagoaz, osto erorita ikusten dugu nolako kabipuskak egiten dituzten listor hauek, kasu horietan zer egin behar da? Berez, abixoa sartu behar da udaletxeari eta udaletxea jartzen da kontaktuan Tolosaldean landa garapen elkartearekin guk egiten dugu deusestatzea. Gero eskualdez dakit nola den zehazkin ikuste abixo guzia sartzen dituztela. Osa, udaletxera deitu behar da bai, eta gero nik uste udaletxe guztia jartzen dira landa garapen elkartekin elkarlanean. Gero hor, segunta nola dagon kabila batzutan zuhiltzaia juten dire landa garapen elkarte bera, edo udaletxe batzuk dauzkate beraien medio propioak kabila deusestatzeko. Bai, bina abixo udaletxera sartu behar da, bai. Oiko erleekin alderatuz gero, listor asiatiko handia da, ez dakit, noizbait egin dizue kosk intsektu honek, edo ala gertatuz gero zer egin behar da? Nik ofizinan egiten dut lan. Nei tokatu zait. Eta? Nik jaso bai erlean zizta, eta baita listorrana, oso mingarria, eta bastante iraunkorra ere bai, igual astebeten gorrin daukitzezu ziztatu izun ingurua. Eta egia da, publikoa behidare bai, arriskutsu ala, ume batzutan da ondia kasuk umea hiltzera ino, eta berez, kontu neuki beharra dago, espezie honek dauken indara, dauken tamaina, eta orduan, beti esan donan estorrek, bai prebentzioa eta aldi garen sensibilizazioa. Inbasora da, hemen sartu da, eta orduan kontu neuki beharra da, eta hori baloratu behar da. Hemengo listor batek koske egiten badin behizu, aipatzen da turkoa dela bustin fresko pixka jartzea zalaren gainean, baina listor mota honekin ez dakit. Bai, azken lokatzana gehiago da, inflamazioa geisteko, baina bina igual eukiko dugu. Eta erlezaintzan kokatuz, listorrari aurre egiteko bestetako bide bat ere ikusi dugu, erlauntzak garaiera altuagoan kokatzea, matxin ezakitzuek ala egin duzue? Egia, listorra azkenei ja urte batzu badamak izkimen, jamar urte ingitu belaxeo, ez bain dika, baina, ikusi da hasieran alturan kosta ite zitzaiola, azkeneko urtean ikusi da, listorra daukela gaitasura handia hemengo ingurua egokitzeko, eta lehen esatezan, 500 metrotik gora listorra ez da, gaur egun 1000 metrotan, igual ikustea listorra, eta eman dezakeguna da erlauntzan moitu, euraldi sekogo batea. Azkenean listorrak errekaizkuinak eta gustatzen zaizkio kabikiteko, zelulosa asko behar dulako, edo Nafarroa, edo Arabaldea moitzituzte jendeak, listorrangatik babestu izateko. Aipatuzu zelulosa, ze gainera erle mota, listor mota honek egiten duen kabia, iaia ematen du kartoizko aparatuak egiten dituztela. Bai, hola izaten da. Gainera, behin deus estatzen dena, nahiko ohikoa izaten da, jendeak abixua, listor, kabi berdinan abixua behin baino gehiagotan sartzea, karo, gu juten gara, belarmenditik handeus estatzen dugu, listorrak atzen duzu, baino kabia bertan gelditzen da. Gero egia da, desegiten dela oso askar kabi hau, bai. Eta gero zuk aipatu duzunaren arira, nik ez dakit zehazki baino ikusten da, listor beltza, baudela gaitasun askar egokitzeko. Hasiera batean sartu zenean baitare, osto zabaletan jartzen zuen beti kabila, baina junden urtean hasi ginen ja ikusten koniferetan baitare, eta ez dakit nola... Horra azken, ikusi behar da, aztertzen joan behar da, eta guk bai ikusten listorrak kabia ez du errepikatzen, urtetik urtea, baina kokapena toki antzekotan. Hor bada, haize korrontengatikan, hegoalderritik hande bai gehienak azaltzeia, errekaizkinak, baduzke kondizio batzuk osoko gustoko ditunak kabia sortzeko, eta generazio batetik bestea ez da informazio transmisioi, baina alare ikustea, tokik ez zuaiz berdina, baina 100 metro, 200 metroko radioan errepikatze dula kabian unin, askotan bintzat, Orduan, badia datu batzu, aztertzen joan beharrekok, aurrea behi da, intzat informazio interesgarria izan lehikelako. Eta listorrak eragiten die frutar bolei, juten da fruituetan, demagun kolpatuak baldin badaude, omotuak baldin badaude, joaten da koske egitera? Bai, berez eragina badu, eta zentzu batean frutagintzan dabiltzan entzako baitare ona dela pentsatzen dugu hau, erlezainetaz gain, ikusi da sagastietan eta sartu izan dela. Ez dakitze puntura gainoko kalteak egiten dituen gero produkzioan, baino hortaz elikatzen dela baitare ematen da. Gu trampak jartzeko garaian, ikusten duzunean satelitikan egiten dugunean kokapenak eta ikusi izan da
gabi asko atera dira Sagasti ingurutan, eta alegindu gara gainera trampak hor jartzen. Bai. Fruta gintzen bai, dudik gabe kaltatzela, azkenen hortza agin handi dauzke, sagarra zulatzen jutea, matxa ere bai, udare ere bai, fruta asko, azkenen fruktosa hortatik elikatzen da listorra ere bai, orduan kalte ekonomikoa sortze jo, eta aldi geren arrisko ere bai. Sagar bilketa garaietan, listor asko ikustea sagar horietan. Orduan, honi esker lortuko beno bintzat listor gutxi gotea, ona litzeke. Matxim, amaitzeko ere, jakin dugu, pentsatzen dut, orain zure erleak borbor edo egongo direla lore bila, ezta? Bai, dudik gabe, oain azkenen garaia lore beten gaude, akazia pasa zaigu, loraldi gehiena, hemendik aurrea larra eta gaztaina hasiko liake, eta irusta, eta, hoiekin egia indartuko la. Baina garrantzitsuna, listorra gutxi gotea, erlea osasuntxu egon alizateko. Nik uste udazkenerako ere beste puntxuren bat egin beharko dugu aipatzeko nola joan ote dira. Ikusiko dugu, bai. Ederto Elkarteko bea. Nestor Uranga, Tolomendi Landa Garapen elkarteko kidea eta Matxin Jauregi, Balerdipeko erletako erlezaina eskerrik asko gizonetan guren izateatik. Zuei.